Arratsaldeon, Euskal Herriko lagunok. Egoera tamalgarri honetan aurkitzen gara, besteak beste, uda delako eta zora luzen ez dagoelako kostako brisarik. Baina badaude beste gauza eta mapa bat egin dizuegu irailaren 28an zuek ez galtzeko. Begira. Hauxe da zora luze eta hau da gazte batek jakita behar duen guztia. Hasteko, zora luze erreka batek gurutzatzen du. Eta badirein bat zubi. Zubi garrantzitsuaren alde batean pilpilean dago. Hau da, zora luzeko euskara elkartea. Beste aldean berriz, Juventud Gonzaga. Bertan daude, zora luzeko gazte, katoliko, ordenazale eta muermo gehienak. Eskubik aldean, zergak ordaintzen diren, eraikin eder hori. Eta bertan isegita, Barzinari horren beste gustatzen zaion trapua. Ezkerretara, plaza berria, plaza zaharra, eta noski, epoteoa. Gogoratu, ohar berezia bizkaitarrentzat, metroa ez da zora luzera iristen. Bestalde, kotxez etorri behar zaretenok, aparkatu litek herriaren albo bietan, baina garraio publiko etortzea aholkatzen dugu. Lo egiteko lekua egongo da kiroldegian. Estokolmo oso urrun dago, Sahara ere, eta ez duzue ezer gehiago jakiterik behar. Eskerrik asko.